Kaixo lagunok, gaurko honetan, Azenario lapurra izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. Azenario lapurra jolasa, 4 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalarien artean jolasteko mai jolas kooperatiboa da. Jolasian hasi aurretik, kaja zabaldu, edukia atara eta jolaserako prestatuko gara. Kontutan hartu, jolas honetan, jolasa kajan bertan gauzatzen dela. Prestatu dugu dagoeneko materiala Azenario lapurran jolaserako, eta lehen esan den moduan, jolasa kajan bertan gauzatuko da, bai? Hemen dauko jolasteko tablerua edo eremua, protagonista, Azenario lapurra, beste alde batetik baditugu azenarioak, eta azkenik dadua, jolaserako dadua. Nola jolasten da Azenario lapurra jolasera? Jolas hau jolas kooperatiboa da, txandaka jolasten da eta erlojuan orratzen noranzkoan. Jolasian hasiko da azkenengoz zanahoria bat jandauen jokalarisa, adibidez, bai? Txanda bakoitzean jokalari batekin barko dagoena da dadua bota, eta daduan agertzen den ikurran arabera ekintza bat edo beste egin barko da. Goazen ikusten ze aukera ematen dituen daduak. Dadua botako hau, eta behitu, daduan azenario bat agertu ezkero, azenarioa hartu eta jolas taulan landatzeko eremuan ipini barko dugu. Jolas taulak baditu bi berde tonalidade, bai? Igartzen direnak. Berde argia edo sonalde berde argi hori izango da azenarioak landatzeko gunea, bai? Eta berde ilunan gunea izango da azenarioak ureztatzeko gunea. Beraz, behin hori esan da, basaiatuko gara azenario hau landatzen lapurretik edo konejotik edo aliketa urrinen. Eta galdetuko zuen, zegatik landatu behar dago azenarioa, ez? Konejotik edo untxitik aliketa urrinen, betu. Azenario lapurra untxia danez, eta untxia baldabil beti zirkuluan, bueltaka, eremu honetan, saiatuko da azenarioak lapurtzen. Eta gure helburua izan beharko da, untxiak 4 azenario lapurtu baino lehenago, guk lortu beharko dugu, 4 azenario landatu, ureztatu eta usta batzia. Txandaka jarraituko dugu, dadua botatzen eta daduan agertzen den ekintza egiten. Daduan 2 azenario, osea, 2 untxi, barkatu, untxiak, 2 pauso. Barriro be, azenario bat agertu denez, azenario bat landatuko dugu, baina untxitik aliketa urrinen. Dadua botaten jarraituko dugu txandaka, eta adibidez, daduan ureztontzia edo ureztagailua agertu ezkero, landatuta daukoen azenario bat, landatzeko gunetik, ureztatzeko gunera pasatu beharko dugu. Beti be, untxitik, aliketa urrinen, bai? Zer gertatuko da? Satorra tokatu ezkero. Untxia hemen dau, satorra agertu jaku, eta satorrak adierazten dau, 2 aukera daukoela. Aukera bat izango da, ureztatuta daukoen azenario bat guretzako batzeko aukera, oda, satorrak guri laguntzen gaitu, edo beste aukera bat izango da landatutako azenario bat ureztatzeko gunera pasatzea. Txandaka dadua jaurtiaz jarraituko, azenario lapurrak bere bidea ingo da, eta momentu baten untxia heltzen baldin bada azenario bat dauen lekuan, untxiak azenario hori jan eta beretako hartuko dugu, bai? Lapurra danez, hor txibiliko gara. Bai? Lapurraren kontra burrukan, elkarlanian, eta hoxe, landaketa prozesu bat errepasatzen. Hauxe da azenario lapurran jolasa, mai jolas kooperatibo bat, txikia edozen lekutara eramateko, eta baratzeko kontutxuak errepastako aukerako izen lekena. Gaurko bideo hau gustoko euki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen argibideen berri euki gura baldin badozue, jarraitu gure sare sozialei edo harpidetu gure YouTubeko kanalera.